Arratsaldeon. Ona gatoz pixkat gaia kokatzeko, adimen artifiziala eta hizkuntza teknologiari buruz lehenengo hurbilketa eta kontatzeko ze balio erantzi ekar dezaken hizkuntza teknologiak gure enpresei eta gure gizarteari. Etor asmatu zan konputagailua, asmatu zan PC-a, asmatu zan internet, asmatu da dira sare sozialak. Eta horren ondorioz, gaur egunean, eskura daukagun testu masa, audio grabazioen masa da inoiz ez izan duguna, baino 100.000 aldiz gehiago. Ezin dugu dana aztertu eskuz begibistan. Behar ditugu tresnak hori guztia ondo erabiltzeko, eta behar ditugu tresnak munduan dauzkagun hizkuntza guztiak alkarrekin aurrera eramateko. Azken 4-5 urtetan gertatu dira arrakasta itzelak, estanda, eklosioak gertatzen ari dira hizkuntza teknologian. Eta adibidez, itzulpen automatikoan, orain dela 5 urte, atera zan lehenengo artikulu bat foro akademikoetan sare neuronalak erabilita lehenengo emaitza onak lortzen. Kalitatea asko zobia. 5 urte. Orain dela 2 urte atera zan lehenengo sistema komertziala edo erabilera publikokoa. Deep L. Horrek bakarrik erabiltzen ditu munduko 8 hizkuntza. Ara gure erronka, eta hori erabil dezakegu euskararekin ere bai, emaitzak onak izango dira. Ba, ez 5 urte geroago, DPL-a atera eta urte betera, bazegoen martxan modela. Euskararako itzultzaile neuronala eta kalitate harrigarria ekartzen duena. Nik, hainbat urte unibertsitatean, enuen apostu egiten, hau emaitza hauek lortuko zirela bizi bitartean. Baina hemen dago, modela ateratzen dela orain dela urte bete, eta urte betean atera dira ja beste bi sistema. Batua.eus eta Eusko Jaurlaritzak atera duen itzultzaile neuronala. Ikaragarria, eklosioa, estanda, eta hau aplikatu daiteke balio erantzi bat emateko gure komunikazioa, gure testu altzorrari. Baina antzera bertatu da chatbotekin. Hau dira sistema laguntzaile konbertsiazionalak. Itxe egin dezakegu konputagailuenetako aplikazio batekin, orain arte oso zabalduta egonda ingeleserako batez ere. Eta hor daukagu Siri, hor daukagu Alexa, hor daukagu Sherpa, hor daukagu automobilean bertan erabilditzak egun aplikazio batzuk. Baina estanda bat izan da eta urte gutxien barruan gaur egunean ingeleserako daude ugari baino ugariagoak. Hau da, pixkat interneten begiratuta webgune batean esaten du zeintzuk diren azkeneko urte honetan atera diren chatbot harrigarrienak edo interesantienak. 13 aukertzeko eta hor ikusten duzue aplikazio konkretuetarako ateratzen dira, tartean azaltzen da National Geographic, hor azaltzen da Duolingo, hizkuntzak irakasteko sistema bat, eta bar, eta bar, eta bar. Euskararako ere egin daiteke hau, apostu egiten dugu baietz, eta hasi gara materiala bilatzen. Bueno, zer kontatu behar dugu lehenengo aurkezpen honetan? Batetik, flash bat, zer da hizkuntza teknologia, zer da adimen artifiziala. Gero, ze egoera daude, egoera berri hau zein dan. Eta gero, adierazi nahi dugu, zer egin daiteke industrian, zer egin daiteke gero euskararekin. Eta ondorio batzuekin bukatzeko. Orduan, hau zuzaz.
Bueno, Kepak aipatu duen estanda hori, pixkat kokatze aldera, itzein behar dugu adimen artifizialean eta zehatzago hizkuntza teknologietan gertatu dan paradigma aldaketari buruz edo egoera berriari buruz. Hala ere, eta mintegiaren izenburuarekin pixkat kokatze aldera, aipatu nahi dut alde batetik zer den hizkuntza teknologia eta zer den adimen artifiziala labur-labur. Hizkuntza teknologia, terminoak dioen bezala, hizkuntza eta teknologia edo konputagailuak lotzen ditu. Eta lotzen ditu, azken finean, hor kokatzen ditugu programak, aplikazioak, teknikak, zeinek hizkuntzarekin lan egiten duten. Hizkuntza aipatzen dugunean, esan nahi dugu gehien bat testuak eta ahotsa. Horiek baitira gaur egun behintzat komunikatzeko hizkuntza erabiliz dauzkagun moduak. Hor barnean kokatzen ditugu bai itzulpen automatikoa edo baita Kepak aipatu dituen elkarrizketa sistema edo chatbotak, baina astu gabe horren atzetik askoz teknologia gehiago dagoela. Adibidez, ahotsaren errekonozimendua eta sintesirik gabe pentsaezinak dira ahozko chatbotak eukitzea, edo informazioaren erauzketa eta berreskuratzea egin gabe, ba ezingo genuke idatzizko o testu bidez egiten diren chatbot horiek izatea. Beraz, hor dago hizkuntza teknologia garrantzitsua da, eta hor ez da bakarrik kanpora begira ikusten ditugun aplikazio ikusgarri horiek, baizik eta atzetik dauden askoz tresna gehiago ere sartzen dira. Gainera, hizkuntza teknologiak adimen artifizialaren arlo bat da, hizkuntza teknologia, eta gainera arlo nahiko handia. Esaten da, Espainia mailan adimen artifizialaren barnean hizkuntza teknologiak 145 edo hartzen duela. Beraz, adimen artifizialaren parte handia dela esango genuke. Zer da orduan adimen artifiziala? Bueno, adimen artifiziala horren gainean dagoen aterkia da, eta esaten da, nolabait izakiei bizidunen prozesuak burutzeko makina batek duen gaitasuna duela adimen artifizialak. Azken finean, gai da ikasteko adibide asko kontuan izanik, ikasten du ingurutik eta esperientzia hartzen du. Eta esperientzia horrekin gerora erabakiak har ditzake eta ekintza nolabait adimentsuak egin. Hor ikusten dezuen bezala grafiko horretan, parte handi bat hizkuntzaren prozesamendua da, baina ez hori bakarrik, ahotsaren atala ere ikusten da adimen artifizialaren barnean, eta baita ere horrekin batera robotak edo ikusmen artifiziala. Gu gehien bat hizkuntzaren zentratuta bi atal horietan geratuko gea. Sarrera hau eginda eta kokatuta pixka bat gaian, aipatu nahi ditugu bai Espainian eta bai Europan zer nolako politikak dauden bi arlo hauetan. Alde batetik, adimen artifizialan zentratuta, 2018an Europako Parlamentuan onartu zen adimen artifizialeko plana. Hor de, datu batzuk jarri ditut, gutxi batzuk, baina pixka bat ikusteko zer nolako inbertsioak espero diran hurrengo urtetan. Datorren hamarkadarako, espero da 20.000 milioi euro urteko inbertitzea, bai inbertsio pribatua, bai inbertsio publikoaren bitartez. Beraz, garbi dago erronka hau, aurrean daukagun erronka hau, ezin degula galdu eta gurera nolabait ere ekarri behar degula. Txosten horretan ere aurreikusi da adituak behar direla eta formakuntza aldetik ikusten da gaur egun oraindik gabeziak daudela. Beraz, leku honean gaude eta Euskal Herrian esango dugu badaukagula abia puntu ona, baina gehiago beharko da. Enpresa mundura zabalduko da eta jende aditua eta ondo formatua beharko da. Bestalde, Espainiara pasata, onartu zen alde batetik Plan de Impulso de las Tecnologías del Lenguaje 2015 urtean, 5 urteko plana da hau, luzatuko da, 5 urte hauetan gobernuan egoerak eta direla ez da aurrera o dana garatu, eta ontarako 80 milioi euro jarri ziren,
Hoietatik idea da Estatu Espainoleko lau hizkuntza koofizialetara zabaltzea diru hau, erdia gutxi gora bera planteatzen da Espainiarako, gaztelaniarako izango dela, eta beste erdia hiru hizkuntza koofizialetan banatzeko. Gutxi gora bera, pentsa dezakegu euskerara 15 milioi etor daitezkela. Horretarako, bueno, hemen noski, hemen kontraparte bat egon beharko da, eta bueno, proiektuen bitartez, diru hori eskuratu ahal izango da, plan honetatik. Plan honetan planteatzen dana da, o planteatzen dira proiektu batzuk, bai administrazioa begira, eta bai proiektu vertikalak deitzen direnak, non gai bat hartuta, osasungintza, justizia, turismoa, hoiek goitik bera nolabait aztertzen da hizkuntza teknologiak zer nolako onurak ekar ditzaketen horrelako ataletan. Horrelako zerbait ikusten dugu ere hemen egingarria dela, daukagun teknologiak kepak esan duen bezalaxe, ba, bueno, ez gaude geizki. Ikusten dugu gai izan gerala itzulpen automatikoari beste hizkuntzetan eman zaion arrakasta, olortu dan arrakasta euskerara ere ekarri dugu, ba, ikusten dugu gai garela alor honetan beste edozein gaietan ere, ba, gure hizkuntza maila berean, beste gainerako mailetan, gainerako hizkuntzen mailan jartzea. Plan de impulso de las tecnologías honen gainetik edo aparte dago Espainiako adimen artifiziala estrategia. Eta hemen ontsi ikusiko dugun bezalaxe hizkuntzen teknologia barne hartzen du plan honek. Esan beharra dago Europan badirela ja herrialde asko horrelako plana propioa sustatu dutenek eta diruz nahiko ondo hornituta. Adimen artifizialeko estrategia honetan ikusten duzue bi multzo aipatzen dira, adimen artifiziala ekonomian, adimen artifiziala gizartean, eta guzti guztietan, azpiatal guztietan, garbi ageri da hizkuntza teknologiak dala alor garrantzitsuenetako bat. Beraz, besteen artean, sistema adituak, robotika eta horrelakoak. Baina hizkuntza teknologiak hortxe daude. Orduan, zergaitik gertatu da horrelako aldaketa, zer pasada azken urte hauetan? Bueno, elkartu dira bi gauza. Alde batetik, kepak aipatu duen bezala, datu pila bat, gero eta gehiago, dauzkagu o daukagu eskuragarri. Datu horiek gehienak ez egituratuak dira, izan daiteke testua, izan daiteke irudia, audioa, eta gainera hizkuntza ezberdinetan dago. Hori dena prozesatzea gizakiek ezinezkoa da. Orduan, ze aldaketa egonda ere, bueno, ba, bestalde sortu da superkomputazioa, eta superkomputazioaren barnean, errendimendu handiko komputazioa moduan ezagutzen dana, hor barnean GPU-ak edo prozesadore grafikoek ere bultzada eman diote, eta aukera eman dute datu haue guztiak martxan eta nolabait aztertzeko gaitasuna topatzeko. Eta bi horiek lotuta, teknika berria sortu da, eta teknika berri hori, teknika egokia, deep learning teknika da, ero ikasketa sakona da. Eta teknika honekin gai gara, datu horiek guztiak, modu azkarrean, baldin eta konputazio almena baldin badaukagu, modu azkarrean lortzeko. Eta horrela, lortu dezakegu, gizakiek lor dezakeen errendimendua baino, hobea, atal askotan. Ideia bat egiteko esaten degunean testu asko ditugula, ero irudi asko ditugula, zer zeko purutan ari gara. Bueno, hemen dagoen gardenki honek 2015-eko datuak erakusten ditu. Ez dakit ondo ikusten da, baina ideia bat egiteko ondienetara joango naiz. Adibidez, 2015-ean Google-en 44.445 bilaketa egiten zan segunduko. Segunduko ari gara hitz egiten. Edo Facebooken 42.000 publikazio segunduko. Hori dana kudeatzea, hori dana aztertzea, hor bilaketak egitea zaila da, espadago atzetik teknologia egokia. Are gehiago, baldin bagoaz, WhatsAppetara edo mezu elektronikoetara. Segunduko, 2015-ean, 2 milioi baino mezu gehiago bidaltzen zian. Beraz, bueno, hori dana alde batetik daukagu, datu informazioa segituratua, baina ez bakarrik interneten, enpresek gaur egun jasotzen dituzte enpresa handiak, multinazionala handiak, jasotzen dituzte ere albiste, notizi, epai, segun eta zer nolako
enpresa ban egunero dokumentu pila bat eta hoe dana kudeatu nahi baldin badira, ba hor ere teknika egokia behar da. Zer esanik ez baldin bagoaz administrazioko bestelako ataletara, adibidez, osasun txostenekin gai izango bagina gaur egun dauden munduan dauden osasun txosten guztietatik gai izango bagina informazio erakartzeko eta jakiteko adibidez gaixotasun baten aurrean zer nolako urratsak emandian beste ospital edo beste toki batzutan, hori momentura izango bagenu oso lagungarria izango litzateke guk ere aurrera egiteko edo aztertzeko aukera ezberdinak, Hortarako, guztietarako behar duguna da teknika egokia eta teknika egokia gaur egun momentu honetan ikasketa edo deep learning ikasketa sakona da. Bueno, oso laburrean zer egiten du ikasketa sakonak eta zer esan nahi du horrek euskerari begira, ze hori da azkenean hemen ere gehitu nahi dugun o aipatu nahi dugun gaia. Ikasketa da, deep learningek egiten duna da datu pila bat hartu, kasu honetan adibidea irudiekin egina dago, irudi pila batetik ikasten du, orduan ikasten du, sistema bat sortzen du, sare, neurona sare bat sortzen du, non gaidan neurona sare hori, algoritmo hori gaidan, irudi bat hartu eta gero, esateko zer dan irudi horretan adierazita dagona. Hori eramango bagenu testuetara, dokumentuetara eta euskerara zer esan nahi du? Nahi baldin badugu neurona sare eraginkor bat sortzea edo zeinatasatarako dokumentu ikasteko dokumentu pila bat beharko genituzke eta dokumentu hori guztiak euskeraz beharko genituzke edo, bueno, badauzkagu ja teknika garatuagoak itzulpen automatikorako agian horrek ere laguntzen digu gaur egun ikasketa dokumentu pila bat euskeraz estirenak ere jatorrian baina beste hizkuntzetatik hartuta ere gai izango ginake hortik teknika berri hauek erabilita ba ikasketa prozesuak aurrera eramate. Eta bueno, oso laburrean izan da hau guztia eta pixka bat hemen igo agian gehiago interesatzen zaiguna da industrian, oi, markatu. Zer nola kokatzen dan industrian zer egin dezakegu? Euskararekin zer egin dezakegu? Ba, industrian, hor, industrian ikusten da, ba, interesa dagoela honetan. Eta interesa dagoela honetan hori ikusten da lehenengo grafikoan, zelako gaitasunak eskatzen diren lan eskaintzetan. Eta hor azaltzen da, argi eta garbi, ba, machine learning, deep learning, eta natural language processing. Eskuinekoan ikusten da, gaur egunean foro zientifikoetan, alor honetan, nola igo diren kontribuzioak. 2015, 2016, 2017 inguruan, bum, disparatu egiten da. Eta, importante, egileak ez dira bakarrik unibertsitatekoak, iturburu akademikokoak, baizik eta enpresetakoak, superenpresa, mundu mailan daukagun superenpresa horien ekarpena nabarmena da. Facebook, Amazon, Google, etc. Vale? Hemen ikusten da ere, hori, inkesta bat egin zan, Ipar Amerikan, Europan eta Txinan, aber, ze gaitasun eskatzen dituzten jendea kontratatzeko eta ara ia enpresen laurdenetan olako gaitasunak eskatzen dira behin eta berriro. Machine learning, eskuntzaren prozesamendua, ahotsaren prozesamendua, eta bar. Eta gertuago etorri da ere berdin Europan eta enpresa handien artean bakarrik eginda, ba berriro islatzen da hori, ze interesa dagoen azken aldion, aldi honetan, alor honetan. Ero, horregatik, eskaera handia dagoenez eta enpresek lortzen ez dutenez behar beste aditu, formazioa oso importantea da. Eta ara non gure gehigarria, gure ekarpena Euskal Herritik formazioa eskaintzen ari gara orain dela 15 urtetik oso sakon eta aberatza. Masterrak, gradu ondokoak eta bar. Bueno, eta industria eta administrazioan zer?
Bueno, ba, argi eta garbi, gehi plusa, honek, teknologia honek ekartzen duen plusa, erabil daiteke, bai, barrura begira, enpresa, administrazio barrura, bertakoen arteko komunikazioa euskaraz ere egin ahal izateko, eta erabil daiteke ere enpresa administraziotik kanpo, gure irudia interneten, gure irudia ateratzen ditugun triptikoetan eta propagandan, hobeto egin ahal izateko, ez hizkuntza bakar batean, baina hainbat hizkuntzetan ere egin daiteke, eta argi dago, ba hemen guk erabili dezakegula, hori itzulpen automatiko hori, hain ondo dabilen itzulpen automatikoa, zuzendu egin behar da, eta personak behar ditugu, benetako erakarpen handiko testuak izateko, baina egin daiteke errez eta berdin chatbotak eta berdin egin daiteke ba, txostenak sortzeko prozedurak arintzeko. Vale, noski, ordun, zer egin daiteke euskararen kasuan? Ez bakarrik enpresetan, enpresetan be bai, baina euskararen kasuan zer egin dezakegu. Bueno, ba, ikusi dugu, ba, itzulpen automatikoa ere ondo dabil euskaraz, sinisten dugu chatbotak eremu konkretuetan eta asko erabiltzen diren eremuetan non elkarrizketa asko eskura daukagun hori eredu izateko, hori ere lortu daitekela. Eta sinisten dugu batez ere hori dokumentazioa sortzeko erreztasunak eukiuki ditugula. Txostenak sortzeko errez, zuzen eta erakargarriagoak. Noski, beti azken ikutua izan behar da personena. Eta testu horretan, eduki horretan, egongo dan edukia diseinatzeko personak euki behar ditugu hor. Baina tresneria askoz handiagoa izan daiteke. Eta adibide bezala ere, interesantea da enpresari begira, hori jarraitzea interneten zer esaten duten nire enpresari buruz. Zer esaten da interneten best nire kompetentziako enpresei buruz. No? Eta positibo, negatibo da, non detektatzen dira erroreak. Hori, enpresa batek ezin du jarraitu irakurri gaur egunean berari buruz ateratzen dan guztia. Tresnak behar dira, tresnak ditugu hori egiteko. Eta euskaraz ere ibiltzen dira tresna horiek. Euskaraz ere interesatzen zaigu zer esaten dan udaletxe batek edo diputazio batek jakin nahi du zer iritzi dago berak egin dituen mugimendu horren inguruan. Hori ere eskura daukagu gaur egunean. Bueno, ondorioak zeintzuk, ba, oso importantea da oinarrizko baliabideak sortzea. Zergatik posible izan da sare neuronalen itzulpen automatikoa euskarara ekartzea urtebetean eta beste urte batean hiru itzultzaile diferente egotea? Ba, euskararen teknologian ari gara lanean ja 30 urtez. Eta baliabide dauzkagu, eta dauzkagu adituak, eta dauzkagu tresnak hori lantzeko. Oso importantea da, hori eukitzea euskararako ere, eta hortan inbertitu egin behar da. Eta inbertsio egiteko beste bi alor, ba, itzulpen automatikoa, eta chatbotak, interfaze, elkarrizketa interfazeak, noski. Eta, ba, bueno, definitu nahi dugun, plan batean, ba, zer egingo genuke, ba, bueno, ona da, erreferentzia zentro bat sortzea, hitz zentro hori sortu dugunean orain, ba, helburu horrekin lantzen dugu. Eragile fuerte bat egiteko, teknologia honetan tiratzeko. Gero, oso importantea litzateke ere, Sprik eta Eusko Jaurlaritzaren planetan, hor identifikatzea alor hauek. Google, Amazon, Facebook eta hoiek guztiak hain fuerte apostu egiten dute teknologia honetan, ba, enpresa aberatzenak gaur egunean mundu honetan hoiek dira eta zergatik hau lantzen ari dira. Ba, izan gaitezen gu ere aditu mundu honetan, alor horretan, eta bide batez euskara ere eraman dezagun alor honetara, ez? Hizkuntzaren industria bultzatzea, enpresetan ere zabaldu egin behar da teknologia hau, eta gure enpresek hartu behar dute eleaniztasunaren
alorra mundu osoan eta gure adituak abantaila hori daukate. Guk Euskal Herrian neurri handi batean ohituta gaude eleaniztasunarekin lan egiten. Gu gara probaleku ezin hobea sistema berriak, programa berriak atera alizateko. Eleaniztasunarekin esperientzia daukagulako. Eta, bueno, ba, baita ere, trebakuntza espezializatua behar da. Gu ari gara lanean horretan, batzuetan, triste gaude, ba, oihartzun hobea, erantzun hobea, lortzen dugu kanpotik, guretik baino. Gaur egunean gure euskal ikasleek ez dute igual hainbeste estimatzen zer formazio ematen ari garan unibertsitatean hemen bertan. Animatu nahi ditut horiek egiteko. Eta, bueno, ba, hauxe da dana. Guste dugu, merezi duela apostua egitea teknologia horren alde, plus nabarmena eukiko dugu, lortuko dugu posizio oso ona, bai enpresek, bai administrazioek, bai unibertsitateen aldetik ere bai.